Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorri apirilaren 25eko saiora. Gaur osteguna da ere, beraz gaur parlamentariak izango ditugu. Astero pilpilean dagoen edo gaurkotasun gai bati buruz galdetzen diegu, 3 galderak egiten dizkiegu alderdiei eta ere gai libre bati buruz kontuari buruz hitz egiteko aukera dute. Nahi dutenek hartzen dute parte eta aste honetan Aita Mari ontziari buruz galdetu diegu. Aita Mari eta errefuxiatuen krisiari buruz, noski, azkenean hori delako atzean dagoena, hori eta migrazio politikak. Gero ikusiko duzue zehatz-mehatz zenolako galderak izan diren eta batez ere zenolako erantzunak. Hori parlamentarien tarte horretan. Ez da eduki bakarra izango, gaur elkarrizketa bat izango dugu, Atak herri mugimendutik Josu Osta izango dugu eta orain aste honetan izango diren hauteskundeei begira zenolako manifestua prestatu duten politikariei zuzenduta eta baita gizarteari ere, herritarrei ere ezagutuko dugu. Esan bezala, Ataketik etorriko den Josu Ostaren eskutik. Horretaz gain, gaur albisteetaz, agendaz, efemerideetaz eta barretaz gain, saioari bukaera emateko, San Ferminak iragarriko duen kartela ezagutuko dugu. 8 finalistak hautatu egin dira, kondestableen ikusgai daude. Ez dakigu oraindik zein izango den irabazlea, baina horietako bat izango da. Orduan, gaur gure saioan gurekin gelditzen baldin bazarete, zeintzuk diren dagoeneko kartelak ezagutuko duzue eta noski ikusiko duzue horien artean irabazlean bilakatuko dena. Orain apirilaren 30 arte bozkatzeko aukera dago, Iruñean erroldatuta egotea beharrezkoa da eta esan bezala saioa magazinaren amaieran erakusketa ikusiko duzue. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Hemeretzigarren mendean hasiko gara, 1874an Guglielmo Marconi irratiaren asmatzailea jaio zen eta. 1985an bestalde lehendabiziko aldiz Euskal Herrian IESaren, hau da hartutako immunoeskasiaren sindromearen ondorioz pertsona bat zendu zen. Apirilaren 25eko titularrak edo lerroburuak. Lehendabiziko 8 egunetan, 4.408 pertsonek San Ferminak iragarriko dituen kartela bozkatu egin dute. Azken 9 urteetako parte hartzerik handiena izan da. Iruñean erroldatuta daudenek apirilaren 30 arte aukeratu dezakete gustoko duten diseinua edo kartela. Pamplona.esen digitalki, 7 CD-boxetan fisikoki eta 010 edo 94820 telefonora deituz bozkatu dezakete. Iruñeko udalak elkarretaratzea egin du hirian gertatutako ustezko sexu erasoaren kontra azaltzeko. Espainiako Auzitegi Nazionalak ahotsa.infoko kide bat deklaratzera deitu du terrorismoa goraipatu izana leporatuz. Konkretuki, 2 berrietan euskal preso politikoak terminoa erabili izanagatik. ELA sindikatuak azken 6 urteotan lan istripuek gora egin dutela azaldu du. Eguraldi txarraren ondorioz 23 pertsona Izandorreko aterpean ibainetan harrapatutak gelditu egin ziren. Suhiltzaileek atera zituzten eta Orreagako ostatura eraman. Ikastetxea izandako Maristen eraikinak 180 etxe bizitza hartuko ditu, 160 babestuak. Goazen egunkarietako azalekin, lehendabizi beti bezala Diario de Navarra.
Lerroburu hau nabarmentzen da, hiritarron alderdiak PPrekin harremana tenkatzen du ustekabean Angel Garrido fitxatu ostean. Azaleko argazkian emakumezko bat boto ontziak prestatzen ikusi daiteke. Izenburu hau darama irudiak. Nafarroako 46 udalerrik euren alkatean orden badakite, zerrenda bakarra dute eta. Diario de Notiziaseko titular nagusian, babes elkarteek abandonatutako 1500 animali jasotzen dituzte urtero. Azaleko argazkian, kanbio aldaketa koalizioko Ricardo Feliu, Anika Luján eta Arturo Goldarazena ageri dira. Azpian hau irakurri daiteke. Kanbio aldaketak historia egin nahi du eskuina garaituz eta senatuaren gehiengoa aldatuz. Garako lerroburu nagusian, Aitor Esteban Eusko Alderdi Jeltzaleko burua Bizkaian denaren esaldi bat ipini dute. Kongresuaren ziurtasunik gabe estatus berria hemen adostea frustragarria izan daiteke. Azaleko argazkiak Nikola Sturgeon politikari eskoziarra erakusten du hurrengo izenburuarekin lagunduta. 2021erako erreferendum berria nahi du Eskoziak. Hedabide euskaldunetara pasako gara eta lehendabizi berria egunkarira joko dugu. Goian bizigiro atalean, albisteak kamiseta bihurtzeko erronkari heldu diote Leire Urdabeltzek, Iñaki González Fortunek eta Unai Bergarak. Horren azpian Nikola Sturgeon ageri da bigarren erreferendumera bidean izenburupean. Eskoziari buruz ari da eta hortik bekaldera pasako gara. Iskin batean eta gorriz nabarmenduta, Odon Elorzaren PSeren Gipuzkoako zerrendaburua denaren esaldi bat aurkitu daiteke. Atzeraka eragiten dit Ciudadanosekin ituna egiteaz espekulatze hutsak. Horren azpian, hizkuntzak gaztelania nagusitzeko eskuinen ardaia. Euskal Herria atalean paratu dute hori. Euskal Herria atalean ere, Guardia Zibilak abisu eman gabe Andoni Goikoetxea atxilotu du 7 urteko kartzela zigorra betearazteko. Kirolari dagokionez, Baskoniari ihes egin dio etxean aurretik jartzeko aukerak. Ekonomia arloan, maiatzak 1, 2 puntu. Elak eta Labek dei egingo dute bizitza kapitalaren gainetik jartzera. Eta amaitzeko iritzi artikulu bat, eskubide guztiak pertsona guztientzat izenburua daramana. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko webgunea. Langabezian 6.300 lagun gutxiago daude lehen 3 hilekoan populazio aktiboaren inkestaren arabera. Dio lehendabiziko albisteak. Alboan eskuinean beste 2 berri. Imanol Carrera, LAB, eta esaldi bat dago ondoan, Imanol Carrera Lab 2 puntu. Lan baldintzak duintzeko eta prekarizazioarekin amaitzeko aldarrikapen eguna izanen da maiatzaren 1. Azpian Lucia Otero 2 puntu. Kongresuan diputatuen gehiengoa izan da hobeto defendatu daiteke autogobernua. Ea zenolako agenda dugun Iruña herrian. Maiatzaren 2 arte, Kondestable Jauregiak Sanferminak iragartzeko 8 kartel finalistak hartuko ditu, kondestableen esan bezala eta sarrera libre. Gaur arratsaldeko 6etan eta Zorion Festa izenburupean, Lur Usabiaga ipuin kontalariak istorioak kontatuko dizkie umeei. Atarrabiako kulturetxean izango da eta sarrera libre. Bihar eta ez gaur, arratsaldeko 6etan Atarrabiako kulturetxeko antzokian, Demode Kuartetek epa txiki familiarentzako musika ikuskizuna eskainiko du. Sarrerak 4 euro balio du lehiatilan eta aldez aurretik interneten 3 euro. Informazio guztia Atarrabiako udalaren webgunean. Larunbatean, eguerdiko 12etan Burlatako kultur etxean apirileko feria ospatuko da. Sarrera libre. Larunbatean ere, baina arratsaldeko 8:30etan eta Barainaingo auditorioan, Izarok bere azkenengo lana aurkeztu egingo du kontzertu baten bitartez. EASON izenburua dauka lanak eta sarrerak 20 euro balio du aldez aurretik. Lehiatilan 22. Zeru lainotsua ostarte batzukin noizbehinka arratsalde gau partean zaparrada trumoitzuren bat botako du, hego mendebaldeko haize bizia ibiliko da, arratsaldean tarteka mendebaldetik joko du.
temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Hortziral goizan ostarte batzuk agertuko dira, arratsaldean lainotsuago egongo da eta euri txiki egingo du. Goizan hego-haizea ibiliko da, arratsaldean iparraldekoa, temperatura gutxi jaitsiko da. Iruñerriko berriak, lehendabizi noain. Trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga borondatez ordaindu daiteke dagoeneko. Maiatzaren 31 arte dago denbora, data hori barne. Ordainketak egiteko bideak udalaren web orrian zehazten dira. Eta hemendik horiek kontsultatzera animatzen zaituztegu. Adif trenbideko azpiegituren administrazioak lursail baten alokairua lizitazio publikora atera du. 1800 metro karratukoa da eta noainen kokatzen da. Trenbidearen bidezko merkantziak garraiatzeko, transportatzeko balioko du lursail eremu honek. Kontratua 2 urtekoa izango da 2020 urteko urtarrilaren 1 hasita. Goazen orain Oltzako zendeara. Oltzako zendeako kontzejuak kudeatzeko aholkulari juridikoa behar da. Deia egin du udalak eta bere webgunean oinarriak, baldintzak eta bestelako informazioa edo xehetasunak zintzilikatu egin dira. Aldi baterako kontratua izango da eta interesatuek maiatzaren 2 arte aurkeztu dezakete eskariak. Bukatzeko Iruñeko albisteak. Uda honetan Arantzadiko igerilekua irekita egongo da eta aurrei umeei zuzendutako igerik eta ikastaroak eskainiko ditu. Ekainaren 3tik ekainaren 27 arte eta abuztuaren 1tik abuztuaren 23 arte. Ekainean parte hartu nahi dutenak maiatzaren 7tik aurrera inskribatu ahalko dira Nafarroako Igeriketa Federazioaren webgunean, hau da fnn-nif.comen edo fisikoki federazioaren egoitzan Nafarroa Arena espazioan. Abuztuari dagokionez, uztailaren 15ean irekiko da epea. Online egin daiteke izen ematea aurreko web orri horretan federazioaren webgunean edo fisikoki leku berean, bere egoitzan, baina kasu honetan uztailaren 29tik aurrera. Gai gehiago Nafar hiriburuan, Iruñean. Iruñeko turismoa eta dinamizazioa bultzatzeko arlo honetako elkarteek eta irabazi asmorik gabeko entitateek diruz laguntzeko deialdia eginda, entitateak eta elkarteak beraz. 35.000 euro bideratuko dira eta xehetasunak apirilaren 1eko Nafarroako aldizkari ofizialaren 62. zenbakian argitaratu ziren. Turismoa bidaiatzearekin erlazionatuta dago bidaiatzea eta historia gustoko dutenek hitzordua dute gaur Gaztediaren etxean. Nafarroako Eskola Nautikoaren zuzendariak Juan Manuel Erreak hitzaldia eskainiko du Magallanesek eta Elkanok burututako historiako lehendabiziko munduari buelta hori birpasatuz. Hitzaldia izango da, esan bezala, ikusentzunezkoekin lagunduta. Arratsaldeko 7etan hasiko da eta nabigazioaren ikuspuntutik aztertuko du gertakizuna Erreak. Gaztediaren etxean mugimendu handia dago, hau ez bai da jarduera edo ekintza bakarra. Larunbatean adibidez, apirilaren 27an irrati lantegia eskainiko da. Ekoizpen musikala eta DJen mundua ere jorratuko dira. 14 eta 30 urte bitartekoentzat da ekitaldia. Arratsaldeko 6etan hasiko da, gaueko 9ak arte. Sarrera libre. Amaitzeko musikaren harira gainera gaur Bob Dylan musikaria Iruñean da. La Perla hotelean esnatu da gaur, apirilak 25, kontzertua eskainiko bai du gaur, bihar Bilbora joko du. Live in Person biraren baitan izan da, gaur kontzertua eskainiko du hemen Iruñan, bihar esan bezala,
Bilbon. Penintsulan egingo duen lehendabiziko ikuskizuna izango da gaurkoa. Beraz, bere lehendabiziko etenaldia hemen izan da, Iruñean. Osteguna da, beraz, gaur parlamentarien tartea daukagu. Zeri buruz galdetu diegu aste honetan, errefuxiatuen krisiari buruz. Aitamariren kasutik abiatuta, azkenean krisi honetan arreta jartzeko eta zer dagoen atzean jakin izan nahi dugu edo ze nolako iritzia duten gai hauen gainean. Eta hau da pentsatzen dutena. Alde batetik poza agertu behar, azkenean atzo jakin bai genuen Greziara iritsi berri dela Aitamari ontzia, baina beste alde batetik ere hausnarketa sakona egin behar da, jakinik azken asteotan eduki dituen zailtasunak nolakoak izan diren. Espainiar estatuak badirudi badaramala Europako beste estatu batzuek egindako bide berea, badirudi eskuin muturreko kriterio horiek erosi dituela eta gainera mankomunezko zentzukoa dena, hau da, itsasoan galuta daudenak edo urperatutako itsasontzien bizi irauten duten horiek jasotzearen derrigortasuna itsas zuzenbidekoa da. Eta hori da, prezizki, Espainiar estatuak Aitamari ontziari debekatu nahi ziona. Horrek ez dauka ezanka ez buru. Hori ez da gure aldetik gutxienez defendatzen dugun solidaritate kontzeptua, eta beraz horrelakoak berriro gertatzean, naiz eta postasuna azken finean iritsi delako edutikako zailtasunak hausnarketa sakona egin behar dugu zer nolako gizartean bizi garen. Dakigun bezala itsasontzia pasaren asteartean abiatu zen Grezia aldera, atzo iritsi zen Kios uhartera eta han bertan utzi zituzten elikagaiak, botikak eta bestelako gizalaguntzak, eta gero hortik abiatu ziren Lesbos aldera. Lesbosen, dakigun bezala, ieslariei osasun arreta eskaini nahi diete eta hortan dabiltza. Zenolako iritzia dugu? Ikusi dugu oztopo ari direla beraien lanetan, eta hor ikusten dugu guk PSOEk dituen bi aurpegi edo duen aurpegi bikoitza. Partido Sozialistak Akuariusekin egin zutena guztiok dugu gogoan, non pixka bat garbitu zuten beraien irudia, baina orain berriz ikusten dugu zenolako aurpegi bikoitza duen eta zenolako oztopoak jarri dizkiote giza laguntza eman nahi duenei. Orduan guk guretzat nola ikusten dugun hau, guk ikusten dugu hau onartezina dela, hau salagarria dela eta benetan konpondu beharreko arazo baten aurrean gaudela. Hori da gure iritzia eta EH Bilduk horrela ikusten du. Argi dagoena da, errefuxiatuen krisi honek, hau da, migrazio krisi hauek agerian utzi dutela, agian denok genekiguna, baino inork esan nahi ez zuena, eta hau da, bizi garela urritasun demokratikoaren Europan, solidaritatearen urritasunaren Europan, Salvini eta Orban bezalakoen Europa horretan bizi garela. Horrek, esaten duzu moduan, oso sakoneko afera du, eta bada zer norlako Europa eredua nahi dugun, munduari irekita, open arms dioen horren ereduari jarraiki besoak irekita ditugun, edo hirugarren munduari, edo gatazkak dituzten herrialdei bizkarra eman nahi diogun. Nire ustez, horrelako egoerak oso argi geratu du, Europak bizkarra eman nahi diola, de gutxienez erraztasunak oso urriak direla eta baldin badaude normalean ekimen pribatukoak direla, elkarteen aldetik egiten direnak, baina honez gobernuek beren ardura solidarioan, edo beren urkoari laguntza ematearen ardura horretan oinarritu da, beraz, sakoneko arazo horrek nire ustez agerian utzi duena da beti izan dugun jarrera edo irizpide egoista Europari begira.
Bai, zuk esan duzu, hau estati bat besterik ez da, eta errefuxiatuei buruz hitz egiten dugunean, Greziakoak ditugu orain guztiok buruan, Europan bertan daudelako, baina ezin ditugu ahaztu bestelako errefuxiatuak, hau da Pakistanekoak, Palestinakoak, Afrikakoak, edo Saharaguiak, horiek ere guztiok dakigun bezala urte asko daramatzate kanpamendu batean eta hor jarraitzen dute konponbiderik gabe. Orduan bai errefuxiatuei buruz hitz egiten dugunean, nazioarteko politikei buruz hitz egin behar dugu, hor dago arazoa, hortik sortzen da arazoa, zenolako nazioarteko politikak egiten ari diren, eta horiek sortarazten dituzte gaur egun ditugun arazo hauek. Eta orduan nola ikusten dugun guk, guk ikusten dugu bestelako politikak egin behar ditugula, sakonki, hasieratik, eta hor ikusten dugu, oso importantea da ulertzea pertsona guztiok dugula migratzeko eskubidea eta pertsona guztiok ditugula aske ibiltzeko edo zirkulatzeko eskubidea. Hor daude koskak eta politika horiek aldatu behar dira goitik bera. Zer esan nahi dut honekin? Dirutza gastatzen ari da, mugak eta harresiak egiten, dirutza gastatzen ari da hortan. Eta orduan hori egiten den bitartean alde batera uzten da benetako egin behar den politika eta zertan gastatu behar den dirutza hori. Hau da, pertsonak hartzeko eta pertsonak integratzeko gastatu behar da dirua. Eta ez harresiak eta ez pertsonak beraien eskubideak ukatzen. Eta orduan guk ikusten dugu hori nazioarteko politikan dagoela gakoa, nazioarteko politiketan dagoela, esan dudan bezala arazoa eta konponbidea. Biak daude eta errotik aldatu behar direla politika horiek, migrazio politika aldatu behar dira errotik eta orduan aurkituko dugu konponbidea. Gaiaren erroan, jatorrian, sustraietan badakigu zer dagoen, eta badirela dela Sirian, dela Libian, dela Afganistanen badaude oso gatazka ezberdinak, oso herrialde ezberdinetan, eta baduguna da oso Europa insolidario bat. Beraz, alde batetik, guk, Europarrok edo gutxienez Europar herrialdeetan nolabaiteko eragin politikoa dugun pertsonok badugu erantzunkizu bat eta badugu ardura bat kontutan izanik badugula eragiteko ahalmena, esan dezakegu alde batetik edo hirugarren munduko herrialdetan edo garapen bideetan dauden herrialdeetan edo simpleki gure bizilagunak diren herrialdeetan hor eragiteko nolabaiteko ahalmena dugu eta eragin hori izatekotan izan barko du beti elkarrizketaren aldetik eta bitartekaritzaren aldetik. Ez gaude gerren alde, ez gaude herrialde boteretsuek eta hau badiot tradizionalki horrela izan delako, bai Ingalaterrak, bai Frantziak, bai Estatu Batuek horrelako interbentzioak izan dituzte askotan herrialdeetan nolabaiteko bakea ironikoa izan daitekeen arren ezartzeko. Guk uste dugu badugula elkarrizketa bideak ezartzeko modurik, ONG-ak oso ongi daude, haien lana egiten dute, baina ezin dira izan gobernuen atzetik lana egiten duten bakarrak. Gobernuek, herrialdeek, Europar Batasunak berak bere oinarriak ez daudela ustelak eta ez direla lehen esaten nuen moduan herrialde horiei bizkarra emateko prest daudela frogatzen badute nolabaiteko interbentzioa, nolabaiteko laguntza izan behar da, baina laguntza benetakoa, ez laguntza subsidiarioa baizik eta eragina duena. Aurreko galderarekin lotuko dut, eta orduan lehen esan dudan bezala guretzat gaia, Europan bertan noski, Europak sakonki aztertu behar du, eta Europak eman behar du konponbidea, eta lehen esan dudan bezala lotuta dago
eskubideekin. Pertsona guztion eskubideak bermatu behar ditugu, eta hor lehen esan duan bezala, hor dugu eskubidea, migratzeko eskubidea, eta libre ibiltzeko eta libre zirkulatzeko eskubidea. Pentsa zer esango genukeen guk adibidez, guri ukatuko baligute zerrakinek, Alemaniara joateko eskubidea adibidez. Bai, oporretan joan nahi baldin badugu, edo lanera joan nahi baldin badugu. Zer pentsatuko genuke? Guk esango genuke eskubide osoa dugula Alemaniara joateko, eta lana aurkitzeko Alemanian prestatuta gaudelako, eta Europarra garelako, eta hauta beste. Hori ez da guk dugun eskubidea, baizik eta pertsona guztiok dugun eskubidea. Eta hori da hemen Europan eta mundu osoan egiten ari garena. Pertsonei eskubideak urratu eta eskubideak ukatu. Orduan, lehen esan duan bezala, nazioarteko politikak eta migrazio politikak aldatu behar dira, baina errotik eta konpondu behar dira, eta momentu honetan gainera ezin dugu gehiago itxaron. Oso egoera larriak bizitzen ari gara, badakigu Mediterraneoan egunero itotzen ari dela jendea, pertsonak hiltzen ari direla, Mediterraneo itsasoak irensten dituela pertsonak egunero, eta orduan horren aurrean ezin dugu begiratu beste aldera. Hori da orain arte gertatzen ari dena, Europak beste aldera begiratzen ari dela, eta ematen du hemen ez dagoela arazorik, eta orduan horiek itotzen dira Mediterraneoan, eta iristen direnak, Lesbosera iristen direnak, horiek kanpamendu horietan sartzen ditugu, gero eta pertsona gehiago daude, oso baldintza txarretan daude, hiltzen ari da jendean bertan, eta horren aurrean politikak aldatu behar dira sakonki eta errotik dudari gabe, eta gainera itxaron gabe ez dagoagulako denborarik itxaroteko. Ezagutu dugu aste honetan nola Auzitegi Nazionalak Nafarroako kutxaren azken kontuak nolabaitean artxibatu dituen. 7 balizko delitu edo balizko ikerketa afera artxibatu ditu, alde batetik bai Sanz lehendakari ordearen eta Enrique Goñi Nafarroako kutxaren buruzagi ohiaren ondarearen handitzea, beste aldetik kobratutako dieten zilegitasuna edo legaltasuna, eta horrela 7 puntutaraino. Agerikoa izan dena da, legea eskutan edukita jokabide guzti horiek ez omen zirela ilegalak. Orain bai, begiratu beharko genuke ere legeak zer dioen, jardunak zer erakusten digun, eta gero hiritarren edo zeinen begietara nolako jarduerak egon diren. Uka ezina dena da Nafarroako kutxak Bizpahiru urtetan 1.000 milioi euroko galerak eduki zituela, bere ondarearen balioa, bere patrimonio horren balioak 1.000 milioi euro galdu zituela, eta hori ez zela nolabiteko ondare pribatu bat, baizik eta Nafar guztion ondarea zen zeo zer. Nafar guztioi egindako lapurreta izan da hori, kobratzen zituzten dietak nolabiteko lana egitearen ordez edo lana egitearen saritan emandako dieta horiek jakinda egindako lanak lagundu zuela, Nafarroko kutxak 1.000 milioi euro galtzera lagundu zuela, zilegiak dira, etikoak dira. Beno, legeak eskutan edukita badirudi ez dagoela inolako arazorik. Arazoa zer da? Arazoa da agian denbora gehiagiz etikoa etzena, normala etzena, edo noren begitan agian ilegala ere bazena legea eskutan legala omen dela. Eta Auzitegi Nazionalak ez duela inolako ilegaltasunik ikusten. Tamalgarria benetan, bai, legala badirudi baita ere badela. Gai librea eta gauden garaian gaudela, bakarrik esan nahi dugu eta Euskal Herria Bildutik esan nahi diogu jendeari oso hauteskunde edo ziklo baten aurrean gaudela, eta orduan bai igande hontan eta bai maiatzean oso garrantzitsua dela guztiok bozkatzera joatea. Esan nahi dute abstentzioa ez dela bidea gure komunitatean eta
estatu mailan ere oso momentu importantean gaude, gu badakigu gure ahotsa eta gure proposamenak eraman behar ditugula Madrilera, bai, eta orduan, igande honetan eskatu nahi diegu jendeari, mesedez etxean ez gelditzeko, joateko bozka ematera, eta guztion artean, bai, belpoztu eta Kongresura eta Arturo Goldaraztena senatura eraman behar ditugula dudari gabe, gure ahotsa, gure proposamenak eta gure nahiak entzun behar dira eta landu behar direla Madrilen ere. Hori igande honi dagokionez eta gero maiatzari begira, badakigu Euskal Herria Bildutik proposamen onak beti bezala, onak eta gainera aldaketaren sustengua eta ez bakarri sustengua, baizik eta aldaketaren oinarria gu garela eta gu gara aldaketaren ordezka nagusienak eta orduan bozka ere eskatu nahi dugu maiatzerako. Eta hori da gure gai librea azken finean oso momentu garrantzitsu batean gaudelako. Goazen magazinaren bigarren zatiarekin, gaurko elkarrizketa bakarrean platoan Josu Osta izango dugu ataketik dator eta ze nolako manifestua prestatu duten politikariek eta gizarteak kontutan hartzeko orain hauteskunde garaian gaudela. Beste Espainia bat eta beste Europa bat posible dira. Hori da atak defendatzen duena eta mezu hori helarazi nahi dio bai gizarteari eta bai alderdiei aste honetan hain garrantzitsua badakizue asteburuan hauteskundeak izango direla. Josu Osta etorri da bertatik, ataketik. Arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, bai. Ongi pozten naiz. Bai. Eskerrik asko etorri izanagatik. Bai. Orduan, Ustera. atak herri mugimendu bat da. Bai. Bai, konta iguzu nola sortu zen? Bai, duela 20 urte sortu zen Frantzian, eta hasieran helburu hori importantena zen Tobin tasaren kontra lan egitea eta borrokatzea. Baina gero azkenean zabaldu da eta azkenean ekonomia beste ikuspuntu batetik posiblea dela aldarrikatzea da helburua. Orduan zabaldu dugu gaiak eta noski tasa Tobin edo beste IETF-ren kontrako horrelako proposamenak ere baditugu eta importantea da, baina gehiago ere bai, dago gehiago importanteak direnak eta horregatik hauteskundeen aurrean egin dugu manifestu bat hori esateko eztabaidatzeko, proposatzen duguna da gaiak eztabaidatzeko eta ekonomia eztabaidatzeko eta ez bakarrik beste gaur egun importantzia ematen dieten gaiei. Izen osoa da atak justizia ekonomiko-soziala, ez? Bai, hori da. Ekonomia beste ikuspuntu batetik eta tasa Tobin hasieran jarri gorena, baina azkenean gizartearekin lotuta dagoena. Azkenean importantea da guretzat harremanak sortzea beste mugimenduekin, hezkuntza ere importantea da, ekonomiari buruzko hezkuntza, eta hau ere lantzen dugu, importantea delako. Jende asko pentsatzen du, ekonomia oso zaila dela, teknikoek esan behar dutela eta guk esaten dugu ez. Bai, teknikoak handaude, badaude tekniko kolore guztietakoak, eta horregatik importantea da gizarteak erabakitzea eta ezagutzea gaia, eta ez izan beldurra ekonomia ulertzeari, ez? Eta orduan, parte hartu behar dugu, ezagutu behar dugu, eta gure iritzia eman behar dugu. Bestela ematen du hori, kanpokoek erabaki behar dutela, eta haiek badutela egia oso, eta hori ez da egia. Orduan, argi dagoena da, errealitatearen aurrean badaudela ikuspuntu desberdinak. Eta hori da guk proposatzen duguna, beste ikuspuntu batetik, neoliberalismo edo kapitalismoaren aurrean badaude beste proposamenak eta bidegarriak direnak. Eta hori importantea da bereganatzea, eztabaida honetan sartzea, baina noski irizpideekin. Eta badaude gaur egun informazio asko, eta guk ere lantzen dugu, eta teknikoak baditugu barnean, eta oso importantea da parte hartzea eta bertez ere hori beldurra galtzea. Bai, azkenean guztiei eragiten diolako sistema. Bai, noski, bai.
esan duzu Frantzian sortu zen mugimendua, baina orain nazioartekoa da. Bai, mundu osoan, batez ere Europan gaude, baina Afrikan eta Argentinan ere, Kanadan, Estatu Batuetan ere, baina indar gehiena dugu batez ere harreman handia dugu Europako herrialdeekin eta bat dugu koordinakunde bat, eta bai, elkartzen gara askotan, bai. Izan ere, manifestuaren izenburuan Europari referentzia egiten diezu. Bai, nahiz eta Espainiako hauteskundeak izan, argi dagoena da, erabaki politikoak eta ekonomiko gehienak Europan sortzen direla, eta gero etorriko direla, eta horregatik importantea da, beste estatu bat edo beste Espainia bat posiblea dela, eta beste Europa ere posiblea dela, eta beharrezkoa dela aldatzea. Orduan, aipatu duzu neoliberalismoa eta kapitalismoaren kontra zaudetela edo bere eraginaren ikusten duzu badaudela beste sistema batzuk esan duzu posible direnak eta hobeagoak izango liratekenak. Bai, argi dagoena da gaur egungo bereziki gaur egun gero eta gogorrago ez, kapitalismo edo neoliberalismoaren helburua beti etekinak lortzea ahalik eta gehien. Eta guk esaten dugu hori ez da, beharrezkoa. Zein da, edo zein izan behar da ekonomiaren helburua, personen bete beharra betetzea. Eta hori da helburua. Eta hori kontutan hartu izan behar dugu beti lurra mugatuta dagoela, eta ezin dugu garatu eta garapena beti hori da lelo ospetsua eta garapena aurten izango da 1,2, 1,3, 1,5, 1,7 hori da stokeri bat. Ezin dugu jarraitu dinamika honekin. Lurra mugatuta dago eta gure garapena ere mugatuta. Ekonomikoki horrek ez du esan nahi erdiarora itzuliko garela ez, baizik eta murriztu behar ditugula gure konsumoak, argi dagoena energiaren muga gainditu dugula ja, orduan pikoa gainditu dugula eta gaur egun gero eta zailagoa da eta etekin gutxiago ateratzen diogu petroliari eta orduan mugatuta gaude eta hori da onartu behar dugun lehenengo gauza. Haizu, hau ez da posible, guk uste genuen eta hasieran krisia hasi zenean oso kuriosoa zen, batzuk aipatu zutela hori, kolokan jartzen zutela garapena eta gizarte mota hori. Gutxi iraundu zuen horrek eta azkenean ikusten duguna da, berriro itzuliko gara lehen geunden tokira, eta hori ez da, orduan krisiak gaixotasunekin, personekin gertatzen dena, ez? Gaixotasunak dira, abiso bat, kontuz, zibili. Krisiak izan behar ziren horretarako, kontuz, noragoaz, ez? Eta hori da aztertu behar duguna, baina ematen du, ez dugula hori ikusi behar, telebistetan eta komunikabidetan hori ez da aipatzen, eta hori da gu eskatzen duguna, ez? Aztarte ezagun, zer gizarte mota nahi dugun, zein da ekonomiaren helburua, lurrak dituen, lurrak eta personen helburua zoriontsua izateko zer da behar duguna. Ahalik eta kotxe gehiago izatea, orduan gaur egun adibidez, ez tontakeri bada ez, baina kotxea zein da hoberena, elektrikoa eta ez dakiz ere, helburua ez da hori, gaur egun ditugun kotxeak elektrikoarekin aldatzea, baizik eta zein eredu, garaioa zein eredua da duguna, publikoa da garatu behar duguna, eta ez elektrikoa du, hobeda elektrikoa izatea, gasolioa baino, baina helburua ez da hori, baizik eta zein hainbeste bidai egin behar dugu, edo hobeda, edo alimentoarekin, edo egiten duguna, kilometro zerokoak ahalik eta gehien erabili behar dugu. Horregatik importantea da eredua aztertzea eta eredua kolokan jartzea. Berreziketa bat beharko lirateke ez? Nola ikusten duzue gizartea, kontzientea da? Ez, horitzarrez, ez. Horregatik gure arlo bat oso importantea dena, hortaz eztabaidatzea, orain ospatu, kurso honetan krisia sortu zen 10. urtemuga, honekin batera atera dugu liburu bat, Frantzian sortutakoa, baina hemen egokitu dugu. Eta importantea da hori aztertzea, eta horregatik joan gara ikastetxe batzuetara, hortaz hitz egiteko, erakusketa bat ere egin dugu, eta guretzat importantea da jendearen eta ikasleen hezkuntza lantzea eta aztertzea, baina ez dakit guk eskatzen duguna inposatzeko, baizik eta eztabaidatzeko, azter dezagun, zer da nahi duguna, zeintzu dira benetan gure bete beharrak. Eta horregatik, importantea da, gaur egun, ekonomia feministak esaten duena, zer da esaten duena, helburua, edo zentroan jarri behar dugula persona, eta zaintzak,
Desberdintzen dugu lana eta enplegu bat. Gauza bada, bete beharrak ditugu, jateko, arropa eramateko, garbitzeko eta bara, aurrak eta hirugarren adineko persona zaintzea, eta hori ez da lana, baina beharrezkoa da. Horregatik importantea da hori, bai, zenturan jartzea, eta hori da bete beharrak. Orduan, bete beharrak baldin badira, kontutan hartu behar dugu, eta ezin dugu baztertu, eta edo emakumezkondako utzi, gaur egun gertatzen dena, edo kanpotarrendako. Ez, aztertu behar dugu, eta denon artean eraman behar dugu aurrera. Esan daiteke, azkenean dela, banaketa justu bat, eta denari buruz edo hor, esan nahi dut, zuzenduta hori adibidez, zaintza guztien artean egin beharrekoa, ekonomia justu bat guztien artean hori privilegiorik gabe, ez dago, ez egotea hori desberdintasunik, ez? Hori da, bai. Alde batik gizon eta emakumeen artean, baina gaur egun hemen bizi dugunak eta hirugarren munduan lehen esaten zena, ez? Gaur egun ematen du, lehen hirugarren mundua erabiltzen zen dirua, materialak ateratzeko, baina gaur egun berdin da, ematen du sistematik kanpo daudela eta berdin zaigula haien etorkizuna, eta hori ez mundu bada, eta mundu osoa kontutan hartu behar dugu, eta noski bere mugak ere, lurrak bere muga ditu, eta hori ezinezkoa, beharrezkoa da kontutan hartzea, mugatuta gaudelako, baina ez jaso hori zigor bat bezala, eta hori da aukera bat, aukera hobeto bizitzeko, ez? Persona askorekin hitz egiten dugu, eta ez du denborarik, lor dezagun, hori da, orduan lana banatu behar dugu denon artean, lan guztiak, hori da, zaintzak ere bereziki, etxekoak eta personak hori beharrezkoak diren personen dako, eta sistema honetan denon artean eta hobeto bizitzeko izan behar da. Eta esan duzuna, krisi ekonomikoa abisu bat izan zen, zerbait gaizkidoa, eta krisi guztiak bezala ze, orain refuxiatuen krisiak azkenean alde egiten dutela, baina hor ere atzean sistema hau dago. Bai. Hori da, ez? Baina hortaz ez da hitz egiten, ez? Hau da inbazio bat, ez? Kanpotik gertatzen dena, zergatik gertatzen da hori. Jaten ez bagara sustaietara ezin dugu konpondu, ez? Helburua ez da Mediterraneoan gertatzen dena, zergatik gertatzen da hori. Zer da egin behar duguna mundu justu bat egiteko, eta denon artean, eta horregatik importantea da guretzat elkartasuna, ez? Batzuetan ematen du krisia garaian, gurea, guk, nola gu gara, gu hitz egiten dugu, edo aipatzen dugunean esan nahi dugu badagoela besteak direnak, ez? Gu ez garenok, eta gu gara izan behar gara mundu osoa, planeta osoa, eta hori da kontutan hartu behar duguna eta integratu behar duguna, bestela eredu hori ez egu gustatzen, ez? Hori da kapitalismoa, gertatzen da kapitalismoa lehen, hasieran kapitalismo ekonomiarekin lotuta zegoen, baina gaur egun hartu ditu filosofia, baloreak eta gizartearen ikuspuntua, eta batzuk esaten dute bihotza eta arima ere kutsatu gaituela. Giza eskubideak daude hor. Bai, hori da, berreskuratu behar dugu, ematen du oinarritzat dugula eta deno sinesten dugula, eta praktikan ez hainbeste ahaztuta dugu, eta argi dagoena adibide bai hartzeagatik, egun hauetan atera dena, ez? Notre Dame zua hartu du, eta momentu, 10 ordutan ez dakizen bat milioi eskuratu dute, eta gauza berdina askoz larriago gozearekin eta ez dago dirurik. Nola ez dagoela dirurik? Badagoela dirurik, gertatzen dena da, erabiltzen dugu gauza batzuen dako, ez batzuen dako, ez? Hori da, baina Paris eta Notre Dame eta polita da, eta bai, egia da, baina importanteago da bizitzak, ez? Personen bizitzak hemengoak edo nongoak. Bai, lehentasunen eta hori da, justu eta oreka bat justua lortzea. Bai, hori da, bai. Gainera, behin eta berrez aipatu dituzu hori lurraren baliabideak eta agortzen dela, mugatua dela, eta hori oinarrizkoena da, azkenean guztien etxea da. Bai, baina harrigarria da hortaz ez dela hitz egiten. Ez da bat ere hitz egiten. Bai, bakarrik batzuk eta baztertu daude komunikabidetatik, ez? Eta importante, derrigorrezkoa da hortaz hitz egitea. Esan duzu hori berriziketa horretan ikastetxeetan egon zaretela, gizarteari buruz hitz egin dugu. Politikariei dagokienez, adibidez egun hauetan eztabaidetan,
Bai, horregatik guk egin dugu testu hau, ez? Haiei esateko haizu begira, hau kontutan hartu behar duzu. Eta baina ematen du kontrakoa, adibidez, guretzat oso importantea da zergak eta uste dugu eta zergin alde gaude. Eta ematen du gaur egun, ez dakit, botu gehien ematen duena da zerga jeistea. Zerga jeisten baldin badugu, argi dagoena da, ondori badagoela. Zein da, zerbitzu publikoak txikituko direla. Txikitu edo murriztu eta hori da. Eta guk argi duguna da, publikoa landu behar dugula. Ez bakarrik hezkuntza eta osasuna, bezketa diez, guretzat oso importantea banka publikoa. Banka publiko bat beharrezkoa da. Gertatzen da, banka publikoa hitz egiten dugu, batzutan lotzen dugu kutxekin, ez? Hemen Nafarroan gertatu dena, eta orduan beldur gara, ez? Ez. Neurri batean banka publikoa zen, baina ez era bat, ez? Banka publikoa da, estatuak duen, argi dagoena da, eskubide bat baldin badugu gobernuak bete behar duela, ez? Eta guk gaur egun, dozen gauza egiteko, behar dugu zenbaki kontu bat. Eta hori da, bete behar hori, eta gaur egun bankuek gero eta gehiago kobratzen dizute dozein tontakeria egitea transferentzia bat eta hori, 2 euro eta ez dakiz zer, baina nola, diru ateratzeko ere, txartela ere izateko ere, azkenean, sartu digute txartela eta orain, ordaindu behar dugu txartela izateagatik, hau zer da, gure dirua da, haiek ez dute ezer. Eta orduan, guk behin eta berriro ordaindu, orduan, eskubide bat baldin bada, gobernuak osatu behar du hori ez, eta horregatik esaten dugu, banka publikoa derrigorrezkoa da, horrelako zerbitzu publiko bat emateko, eta hortaz gain, azkenean kompetentzia, azkenean ez kompetentzia bezik, eta beste eredu bat, bankuen helburua ez da diru ateratzea, etekinak ateratzea, gero eta gehiago. Krisi garaian argi gelditu da, bankuak etekinak atera dute eta gero krisian guk salbatu dugu eta dirua sartu dugu eta haiek ez dute itzuli nahi, hori da ez, orduan, banka publikoa bat izango bagenu, hori da, beti da defendatu behar duguna. Banka pribatua bai, baina haiek atera behar zuten bere problemak ez, eta ez estatuak ez, eta horregatik importantea da publikoa lantzea. Horrelako gizartean sinesten baldin badugu, guk bai, horregatik eztabaida batzuk, ez, pribatua eta gaur egun, ez dakit, pensioekin gertatzen dena, ez? Hori da, guk aldarrikatzen duguna da, hori, bete behar dugula gobernuak, eta ez, bakoitza bere soldatarekin atera zati bat, ez. Hori da, horregatik importantea da eredua, eta kapitalismoaren kontrako beste eredu bat. Eta esan duzu, adibidez bankuen kasuan, konponbiderako hor bai denen artean batasun bat lortu da, hori ez, erreskate hori egiteko, baina hori beti aplikatu behar da, ez delakoa llegatu behar horretara. Hori da, bai. Bai, eredua, bai, azkenean bai, esan duzuna, sistema. Sistema bai, eta horregatik importantea da gobernuak, edo gobernuek kontrolatu behar dutela banket eta pribatuak dena. Ez dakit, enpresak duten, badago lege bat, edo lege batzuk hori langileen eskubideak defendatzeko. Gauza berdina, pertsona guztien eskubideak defendatzeko banketxeak egiten dutena. Eta han badago, gaur egun ekonomia, gu pentsatzen duguna ekonomia dela, mailak edo ez dakiz zer egiteko eta tresnak ez. Gaur egun, gehien mugitzen duen arloak dira espekulazioa. Ez dute zer sortzen, baina dirua mugitzen da eta etekinak ere lortzen dute pila. Hori ez da ekonomia, hori da mafia bat. Ekonomia da, izan behar da, zerbait sortzeko eta gure bete beharrak asetzeko. Baina horrelako espekulazio, edo horregatik espekulazioari neurriak hartu behar dugu eta kontrolatu behar dugu. Eta horregatik zergak. Importantea dira zergak. Orduan, gaur egun, beza ordaintzen dugu edo zen gauza egiten dugunean, eta espekulazioaz ez dakiz egiten dute enpresa edo akzioak erosten dituztenean edo txampoiak eta hori, eta haiek ez dute ordaintzen. Eta gaur egun badago, gainera, ez da bakarri betiko espekulazioa, baizik eta gaur egun badaude ordenagailuak, susartzen duzu akzioak, eta minutu batean, agian ez, 60 aldiz edo 80 aldiz
minutuero aldatzen dutela erosi saldu, horrelako kantitate txiki bat erosteko edo irabazteko, ez? Eta hori, baina zer da honekin lortzen dutena? Haien dirua ateratzea, ez? Etekin gehiago ateratzea, baina gizartea hortaz ez da likatzen, ez du ezertarako balio, kontrakoa. Orduan hori da muga jarri behar dugu. Gertatzen dena da, batzutan, zoritzarrez, gertatzen dena da, Europan edo estatuan, Europan gutxienez argi dagoena da, gehien agintzen dutena dira botoa lortu ez dutena. Potere ekonomikoak eta Bruselasen dauden horrelako enpresak eta horrelako sare bat. Orduan guzti hau da manifestuak biltzen duena. Bai, horrelako gauzetaz hitz egiten dugu eta bai eskatzen dugu talde politikoi hortaz hitz egiteko eta gizarteari ere. Importantea da gizarteak, lehen aipatu dudana, ez? Kontutan hartu behar dugula zein den egoera eta ez utzi dena politikoen eskuetan. Ez da, bai, askotan aipatu da, ez? Ez dela nahikoa 4 urtean behin botua ematea eta ez. Kontrolatu behar dugu hori. Eta importantea da sistema honekin kritiko garenok elkartu behar garela eta indar gehiago izateko eta benetan eragina izateko. Eta demokrazia, benetazko demokrazia, noski demokraziaren alde gaude, baina benetazko demokrazia. Eta parte hartzeko, kritikatzeko, galdetzeko, ez diogu izan beldur galdeketak egiteari, eta parte, Suizan egiten dutena, ez? Noiz benka, edozen gaietaz, eta gehienak esaten duena, onartzen da eta kito, ez? Horrelako gauzak, ez? Gehiago hitz egin behar dugu, gehiago, eta gaur egun telematikoki posiblea da lehen, ez? Eta garestia, baina gaur egun posiblea da horrelako, eta herrietan, ez? Nafarroan edo Iruñan edo zakinon, horrelako galdetegi bat eta galdeketa bat egin, eta zer utzen zezu hau, eta presupuestoak, eta aurrekontuak, eta proiektu hau aurrera, eta posiblea da horrelako gauzak egitea, baina gutxi erabiltzen da. Bai, ez dugu ahaztu behar, azkenean guk ipini ditugula hor, politikariak, bozkatu egin ditugu, eta kendu ditzazkegu, esan nahi dut, hor daude, baina guretzat eta haientzat guztien gizartearen parte dira, gu bezala eta gizartean pentsatu behar dute, gizarte sozialean. Bai, hori da izan behar den helburua. Eta badaude gauza batzuk egiten direla, presupuesto partizipatiboak eta gauza batzuk erabakitzen direla. Proiektu aldaketa bat egiten dunean, Iruñan badakit egin dutela horrelako zerbait, baina gehiago eskatu behar dugu, eta gehiago parte hartu, eta horrelako hartu eman azkarrago, bestela haiek ere galtzen dira, haiek politikoak galtzen dira, ez dakit non, ez? Eta badakit, batzuk nahi dutela eta zaila dela sistema, ere oso mansoa doalako eta bai zailagoa. Baina guk gizartean gaudenak eta talde antolatuta gauden personak importantea da horrelako sare bat osatzea eta zer da eskatzen duguna. Deno batera joan behar dugu beste eredu bat, pertsonaren alde eta gizarte berri baten alde. Ataki dagokionez nola antolatzen zarete zenbatero? Bai, 15ean behin elkartzen gara, badaude 10-12 persona elkartzen garenok, hori 15ean behin, eta batez ere erabiltzen duguna, gai, hitzaldiak antolatzeko, materiala ateratzeko, aurreko gunean Erreasek egin zuen azokan, egon ginen mai batekin, informazioa ematen, liburua, saltzen, liburua eskaintzen, lehen aipatu den krisiari buruzko liburua egiten, duela, bai, joan den hilabetean, egin genuen ikastaro bat, 8 hitzaldiekin, 5 personekin emandako, azkenean, ekonomialariak ez diren ekonomia hitz egiteko. Eta 5 persona ekarri genituen, oso interesgarriak diren denak, eta, bataz besteko 60 persona elkartu ginen, eta pozik gaude arrakastarekin, ez? Eta hori da, 3. edizio egiten duguna, gero unarekin batera ere, urrian egin genuen hitzaldiak ere bai, materialak ateratzen dugu, badugu gure webgunea, eta importantea da, gurea zumeagoa da, noski hemen Nafarrokoa, baina estatu mailan duguna oso importantea da, informazio asko jasotzen dugu, eta bai, nik uste dut lan bat polita egiten dugula, batez ere informazio emateko eta hezkuntza arloan.
Bai, esan duzun, azkenean gai hauek mahaigaineratzeko, eztabaidatzeko eta hausnarketa sustatzen. Bai, hori da, baina argudioekin. Importantea, eta gaur egun badaude, gure barruan, badaude ekonomialari batzuk oso ulergarria direnak. Eta hori importantea da, beldurra galtzea, eta zen, saiatuko naiz hurbiltzen gai honi, poliki, nik egia esan, duela 6-8 urte, gutxinekien ekonomiari buruz, eta egunkaria irakurtzerakoan hau baitekatzen ni pasatzen nintzen gainetik, ez? Gaur egun kontrakoa, hori da bilatzen dudan lehenengoa, ez? Baina poliki egin liteke eta, gai guztiekin bezala. Eta importantea da hori formakuntza ematea. Formakuntza ez badugu, azkenean sinestu behar dugu espertoek esaten dutena, eta espertoek badute, telebistenetan ikusten duguna, bakoitza badu bere ikuspuntua, eta gaur egun dagoena, eta gero talde politikoekin edo azkenen dinamikarekin, ulertzen da, batzuk sistemaren alde, eta egin behar da, hitz egiten dute asko, baina azkenean poterean daudenen alde, eta beste batzuk kritikoago dira, eta bueno. Bai, azkenean guregan eragina duten erabakiak hartzen dituzte. Orduan, zeri buruz ari dira hitz egiten edo zeri buruz ari dira erabakitzen edo zer daude hautatzen guretzat. Bai. Bai, pentsamendu kritikoa garatzearen alde egiten duzu. Bai, argi eta garbi kritikoa saiatzen garela eta eztabaidatzeko, eta egia da gero batzutan bai, hori da guk ez dugu egi osoa, argi dugu, ez? Baina badugu gure egia, eta hori da mahaiaren gainean jartzen duguna, eztabaidatzeko. Eta gutxienez jendeak erremintak izatea, pentsatzeko eta... Bai, pentsatzeko, eztabaidatzeko, exigitzeko, eta benetazko sakona diren gaietaz hitz egiteko, hauteskundetan bereziki, zertaz hitz, baina horrelako, nik ikusi nuen astelehenean eta asteetan eztabaidak, eta horrelako gaiak ez dira aipatzen. Zu gehiago ez dakizer, gezurtero zarela eta dakizer, baina benetazko gaiak argudioekin. Batzutan aurpegiratzen dira gauza batzuk, baina benetazko argudioekin eta hau zergatik ez, zen da ondorioak, nik horrelako gaiak edo eztabaidak ez dituti ikusten egunkarietan edo telebistetan, eta hori da tristeena. Bai. Orduan, manifestua nonbaiten aurkitu dezakegu etxetik zehaztu nahi baldin edo sakontzeko? Bai, Ataken webgunean badugu zintzilikatuta, eta hortaz gain, lehen aipatu dudan hitzaldiak ere, bideoan dauden, kokatuta, eta nik uste du interesgarri dela poliki eta emanzoi entzuteko, baina nik uste du ulergarria direla eta beti aukerak ematen digutela sakontzeko gaian eta sartzeko, ez? Orduan denetari dugu, bai Nafarroan, baita Madrilgo Ataken ere bai. Bai, pertsona ardigunean, sistema jasangarri bat, bai, soziala eta... Bai, beste gizarte bat azkenean, posiblea dela, ez? Neurri batean, maiatzak 15ean eskatzen zena, ez? Badago, beste ilusio bat, beste amets bat, eta hori da berreskuratu behar duguna, ez? Margaret Thatcherrek esaten duena ez dagoela etorkizunik, eta guk esaten dugu nola, ez dagoela, bai badagoela etorkizunik, badagoela beste bide bat gauzak egiteko, ez? Eta hori importantea da aldarrikatzea eta borrokatzea, eta ez, gu sinesten dugu eta gure eskuetan dagoela, gure, esan edut, gehiengoaren eskuetan dagoela, ez? Orduan, erabakiak hartzen direnean hori da pentsatu behar duguna, nori dagozkie eta nori ez. Eta hori da batzutan, ez dakite, engainatzen gaituztela, ez? Oso hitz politak adibidez, lehen aipatu dana, ez? Zerga jaitsiko ditugu, zerga baina nori. Eta hori nori egiten dio favore bat, edo mesede handi bat. Hori da kritikoak izan behar, eta batzutan zaila da, azkenean hitzak dira eta hitzako eta denek gauzak antzekoak esaten dute, baina ez dira gauza berdina, denek ez dute gauza berdina. Badaude batzuk hori beste mundu bat, beste ikuspuntu bat, beste balore bat ematen dutena, ez? Gertatzen dena da hitzak, hitz egin dezagu demokrazia, askatasuna, ez dakizer gizartea, eta baina zer da atzean dagoena. Eta hori benetan kritikoak izateko ulertu behar dugu, zer da nola mugitzen diren gauzak, zentzu diren aktoreak eta aktore bakoitzak aipatzen duena da. Ez da erreza, baina horrelako, bai, gure burua kritikoak izan behar gara, eta, bueno, Gainera orain programen eta promesen epean gaude, eta
Bai, hori ere kontutan hartu behar da. Orain bozkatzerakoan norbanakoek kontutan hartu behar dute guztia, baina urte osoan zehar, eta bai. Bai, hori da, jarraitu behar dugula, bai, haiek esaten dena gertatzen dena da, programak zabalak dira, gauza asko agertzen dira, baina gero komunikabideetan ikusten duguna edo eztabaidetan ikusten duguna askoz murriztuago dira eta ez dira gainetik aipatzen dute, baina ez dakigu gero atzean dagoena, ez? Orduan, importantea da irakurtzea, hori da askok egiten ez duguna, ez? Hori txarrez, egia da, bai, egunkaritan agertzen dena, eta honekin nahikoa dugu, pensatzen dugu, eta ez da nahikoa, irakurri behar dugu benetan esaten dutena, baina horrek suposatzen du lana, eta batzutan kostatzen zaigu, ez? Baina importantea da hori, eta gero eskatzeko, exigitzeko, eta zuk esan zenuen hau, eta ez duzu bete, eta zergatik ez. Eta ez da bakarrik gero mendeku hartu, eta orduan ez dizut emango botua, ez. Epea bukatu baino lehenago exigitu behar dugu, hau da, ponpon eta jarraitu, bai, exigitzen haiek esandakoa. Orduan, esaten baldin baute bete behar dute, bestela orain gauza da. Guk egingo dugu ez dakizen basetxe bizitza, ez dakigu zenbat lan postu, 500.000 ez dakizat, urtero, eta gero ez dute egiten ez, baina, bai, jaso dugun erentziagatik eta ez dakize, krisi aldatu da, edo beti aitzakiak dira, ez? Eta esan behar dute, begira, ez dugu egin hau, importante izango litzateke horrelako, ez dakit, hasieran esandakoa eta lortu dutena aurkeztea, eta ez begira, guk hau eskaini genuen eta hau da bete duguna, eta bete dugu ez dakizen egunekoa. Behintzat argudio honak ematen baldin badituzte, bete baldin badez dira, ez? Bai. Gero realidadea komplexua izan daiteke. Bai. Baina pizka bat humiltasunaz eta esan da, begira, den ez dugu lortu, baina ez, ahazten da. Ez dakigu zer, ahazten zegu guri, duela 4 urte zer izan zuten Auskalo, zer zen, eta gaur egun, eta bai, azkenean hitzak dira, ez? Hitz politak, hitz pomposoak, eta baina benetazko edukiak, bai, ahazten zegu. Eta orduan hori, jarraipen bat egitea garrantzia dauka. Bai, noski. Bai, azkenean hori da dugu lortu nahi duguna, gizarte formatua eta kritikoak eta exigentea. Hori da guk eskatzen dugun edo eskaintzen dugun eredua, ez bakarrik botua male eta gero gure konsumoan sartuta, gure lanean, eta ez, importantea dena, eta arlo soziala eta arlo politikoa, ez bakarrik partidista, arlo politikoa protagonistak izan behar gara. Gure eskubideak eta gure bete beharrakan kolokan daudelako. Bai, guztien ongizatea. Bai, hori da. Ez dakit zerbait gelditu den aipatu gabe azpimarratu nahiko zenukena edo... Ez dakit, orokorki, agian laburtuko du gauza batzuk, ez? Importantea da hori, aldaketak finanzioak egiten direnean zerga jartzea, hori kontrolpean ez dagoelako, erreforma fiskala, hori da, konstituzioak esaten duena, baina orain, lehen irratian entzun dut, ez? Espainiak zerga gutxiago jasotzen duela Irlanda baino, naiz eta ehuneko altuago izango, orduan hori da kontrasanak izango. Hau da, Irlanda ia paraiso fiskala da, eta orduan estatua Espainiak gutxiago jasotzen du, hori da esan duena, ekonomelari batek esan duena, suposatzen dut datua egia asko izango dela, eta orduan zer gertatzen da? Orduan, zergatik enpresak gero eta gutxiago ordaintzen dute leku guztietan. Eta langilo garenok, ezin dugu, dena lotuta dagoelako eta azkenean IRPF ordaintzerakoan kentzen dizute, ez? Eta ongi dago, kentzea, gertatzen da, ongi gero erabili behar dugula, ez? Baina hori da importantena, zergak egiten dugunean eta reforma fiskal, benetazko reforma fiskal, gero iruzurra fiskala ere oso importantea da, han daude, oso importantea da, duela urte batzuk hori, PP eta PSOEk Konstituzio Espainolan egindako aldaketa, 155. artikuloa, eta han esaten zena zen, lehentasuna izan behar zutela zergak ez, eskatutako dirua ordaintzea,
deuda, zorrak hori ordaintzea eta zorraren ondorioak. Eta guk esaten duguna da, ez hori sartu behar dugula konstituzioan da personen eskubideak, hori da lotu behar duguna eta betirako, pentsioekin gertatzen dena. Ez bakarrik orduan lehentasuna eman, hori zorrari, zergatik hori nori egiten dio laguntza, ez? Hori oso importantea da. Zerbitzu publikoak noski, eta azkenean pensatu behar dugu gizarte bat hori denontzat lagungarri izango dela, problema dituzten personak ere bere ganatu behar dugula, banka publikoa, ez dakit, eskubide guztiak, renta basika universal ere, hori importantea da gai bat gutxienez eztabaidatzeko, lotuta dago esan dudanarekin, ez? Persona guztiak, persona izateagatik, ez dakit, bizitzeko gutxiengo bat ematea. Ez dakit hori oberena den, beste batzuk izan duen, lan postu bat izan behar dugula, berdin zait, momentu honetan berdin zait, baina gutxienez ezin dugu bastartu, edo egizki bizitzen usten. Hori da, ez? Gutxienez zalantzan jarri eta zan, bueno, posiblea da, gaur egun eta gero teknologia berriak eta zer, gero eta lan postu gutxiago ematen du izango ditugula, eztabaidan ez dakigu, edo jendeak oraindik ez daki, baina argi dagoena da persona guztiak gizarte honetan ongi bizi behar dugula, ongi gutxiengoarekin, eta hori ere eztabaidatu behar dugu hori buruz, gaur egun duela egin urte bizitzen zen moduan eta gaur egun duguna ezinezkoa zen oporrak izatea eta hilabete bat eta duela egin urte ezinezkoa zen hori pentsatzea, baina aurrera goaz, eta horrela jarraitu behar dugu. Orduan, ongizatearen denon ongizatea izan behar dugula, eta hori importantea da. Eta, bueno, orokorki hori da. Nik uste dut argi gelditu dela, Josu. Posten naiz. Eta bestelaz, esan bezala, etxetik kontsultatu dezakegu, batxadaz, bai. Ataken webgunean, Nafarrokoa eta Madrilgoa ere bai. Ederki, hurrengora arte orduan. Bale, eskerrik asko zuen. Saioaren amaierara ailegatu gara, baina ez da oraindik zerbait gehiago falta da. Sarreran aurreratu dugun moduan, San Ferminak iragarriko dituzten edo duen kartela aukeratzeko epean gaude orain, 8 kartel finalistak aukeratu egin dira eta ikusgai daude Kondestable Jauregian. Han ere bozkaketa egin daiteke eta joateko aukerarik ez baldin baduzue, erakusketa hori oraintxe bertan eskainiko dizuegu hurrengo bideoarekin. Disfrutatu, eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte.